Egunon denoi, lehenik eta behin eta zaudeten komunikabide guztiei eskerrik asko, guretzako importantea den agerraldi honetara etortzeagatik, nola ez. Eskerrik asko ere, nola ez, Josean Galera, Eusko Jaurlaritzaren ingurugiroko sailburu ordeari, eta Inigo Antzola urako zuzendariari gaur gurekin egoteagatik ere. Dakizuenez, eurekin ura eta Jaurlaritzarekin hain zuzen ere ari gara aspaldidanik lanean, getxon pairatzen ditugun uholde arriskuei aurre egiteko proiektua garatzen. Izatez, aurreko agerraldietan Gobela ibaiaren egokitze hidrauliko eta ingurumena hobetzeko proiektu orokorraren fase desberdinak egitearen garrantzia nabarmendu izan dut, gure udalerrian uholde arazo larriak gutxitzeko funtsezkoa baita. Lehenengo bifaseak Salzidu Zubieta eta Etxezuri Larraina Zubiri dagozkionak amaituta daude eta hirugarrena Errekagan tartekoa iaz abiatutakoa etapak betez doa. Nabarmena da nire ustez orain arte egindako guztia dagoeneko emaitza onak eman dituela eta horren adibidea da ibaiak emandako erantzun ona getxon bizi izan ditugun arrisku egoera berrietan. Eta horrez gainera gaur bertan laugarren faseko lanak aurkeztuko dizkizuegu, Fadurako eremuan egingo direnak. Fase horren proiektuaren oinarrizko lerroak dagoeneko amaituta dauzka urak eta lanen gaineko eskaintza edo esleipena aurten egingo du. Jarduketa honek ere lehentasuna du Gobelan ur ustuketa nabarmen handituko baitu. Hartara, albiste aparta dugu, urak Gobelarako prestatutako proiektuaren 4 fase erabakigarriak ixten baitira. Hain zuzen ere, fase horiek uholdegarritasun arrisku handien dagoen hiri eremuetan egin dira guztiontzako lasaitasuna eta segurtasuna ekartzeko urrats erabakigarri eta funtsezkoa diren aldetik. Beste behin, erakundeen baterako lan konprometitu eta eraginkorra goraipatu nahi dut. Eusko Jaurlaritzarena, urarena eta Getxoko udalarena, baita auzotar beraiena ere, getxon pareatzen dugun uholde arriskua guretzat arazo oso garrantzitsua dena konpontzeko ezinbestekoa baita.